hacemos primero la fotografía, si os parece, sí. Perfecto. Con esto. Bai. A ver. Eskerrik asko. Si alguien quiere hacer alguna pregunta, Norbait galderaren bat egin nahi badu, esan dezala. Ok, muy bien. Aquí en la primera fila, por Ederki favor. hemen lehen hilaran, mesedez. Enseguida pasamos micrófono. Aquí. Berehala pasatuko dugu mikroa, bai. Kaixo, zorionak. Non zaude? Hemen. Hemen, lehenengo bileran. Kaixo. A ver, bueno, zorionak. La peli a mí me gustó mucho. Asko gustatu zaizure filma. Bueno, aparte Nik del premio Irizar, también Irizar sariaz gainera habéis ganado el FIPRES. irabazi duzue FIPRESTI saria. Prensa internacional. Nazioarteko prentsaren saria. ¿Cómo valoráis eso? Nola baloratzen duzue hori? Internacional. Nazioarte mailakoa baita. Gustatzen zari galdera hori entzutea, ondo entzuten didazue, bestela makurtuko naiz, asko kritikatu naute, makurtu egiten naizelako. Egia esan guretzat Irizar saria jaso genuenean, unkiagarria izan zen. Ze etxeko zinemaren sari bada, eta gainera aurten oso maila ona zuten egin ziren film guztiak, baina FIPRESTIA ere jasotzea nazioarteko kritikarena, nolabait guk horrela irakurri nahi dugu, baina hemen gustatu bazaizue, eta kanpokoei ere bai gustatu bazaie, badu ibilbide luze bat, eta horrek esan nahi du filma gustatu zaiola jendeari guri bezain beste. Beraz oso ondo baloratzen dugu, eta oso hunkituta gaude. Bai, hori da. Bai, Kataluniako kortxogileen elkarteak ere eman digute, eta asko eskertzen diegu. Zinemaldi baten, zinemaldi honen kume bat izan zanen enean, ze suposatzen dau zeure izena palmarezian ikustia salto horikia, ikusle izatetik, hor, eholtza gainean eotera. Zuk zeuk esan duzu, galderarekin ikaragarria da. Zenbat memoria dauzkadan nik zinemaldia ikusten, bizitzen eta jarraitzen, eta urtero palmaresa irakurtzen eta ados egoten, desados egoten, eta orain hor kokatzea, guretzako hemen egotea nire lehenbiziko film luzearekin ikaragarria zen, pelikulari bultzada ederra eman dio, jaso genuen harrera emanaldian, guretzako esan bezala kursalen leno sekula aztuko ez tegun zerbait izango da, eta orduan orain nortxe zerrendatxo horretan egotea, zuro gure pelikula, Gabonak iraian izatea posible da? Ze igual hori izan da, ez? Eskerrik asko, txalo bero bat zuentzat. Eskerrik asko eta zorionak. Zabaltegi Tabakalera saria, premio Zabaltegi Tabakalera, Zabaltegi Tabakalera Award, Gotland. Giner Palmason. Thank you. Over here. Mikrofona behar dugu. Bai, orain, ekarriko dugu saria. Segundo bat. ¿Hay alguna pregunta? Baldago galderarik?
Aquí en la segunda Bai, fila, por hemen favor. bigarren hilaran mesedez. Hiya. Hi. Hello. Kaixo, I just want to know how do you think this award is jaki going to affect nahi you? nuen sari horrek zera egin izango duen zure karreran. Bueno, ia esan ezakit. Ezakit. Sekula ez dakizu. Gauza ez ezaguna da, ze gertatuko den. Baina oso pozik nago. Sekula nintzen Donostian izan. Nire filmak ez dira inoiz ona etorri, beraz oso atsegina da gonbidapen hau jaso izana. Eta horren zinemaldiaren parte izatea. Eta gainera epaimaia ezagutzea, den inguruko guztiak ezagutzea, zinemaldi zoragarria iruditu zait. ¿Hay alguna otra pregunta más? Beste galderarik? Baldago beste galderarik? Do we have the prize? ¿Tenemos el premio? Baldugu saria. So sorry. I lost my prize, sorry. We lost the prize. Nire saria galdu dut, sentitzen dut. Bueno, atzat aurrera ibili naiz eta, eskerrik asko denoi. Horizontes Saria, Premio Horizontes Award. Tengo sueños eléctricos. Tengo sueños eléctricos. Valentina Maurirena. Maupelena. Ahí en la marca, por favor, gracias. ¿Hay alguna pregunta para Valentín? Galderaren bat Valentinarentzat? Galderarik, Valentinarentzat. Muy bien, aquí en la segunda fila, por favor. Hemen bigarren hilaran, mesedez. Valentina, mikrofonoa. Zure diskurtsoan eskaera bat egin diozu Costa Ricako gobernuari murrizketak izan baitituzue. Pixka bat garatu hori, ze iruditzen zait aldarrikapen oso garrantzitsua, segun ez aplikatu daiteken ez bakarrik zure herrietan, baizik eta baita Latinoamerikako herrialde askotan oso garrantzitsua iruditu zait, bai noski. Nik uste dut arazo orokorra dela eskualdean, ez ditugu funts nahikoak gure filmak finantzatzeko. Beti koproduzioak egin behar ditugu. Eta Costa Ricako paradoxa da, zinemak asko daudela, zinema oso ondo dago, baina gobernuak ez du erantzuten, justo kontrakoa egiten ari da. Horren erabaki berri dituzte murrizketa hauek, guztiz arbitrarioak, bortxazkoak esango nuke. Eta paradoxikoa da, egia esan ez dakigu oso ondo zer egin, zer behar dugun gehiago, Oscar bat beharko genuke, berbada, agintarien interesa sustatzeko. Baina eskualde horretan, garai batean eskualdeko funts bat izan genuen, sinergiazun izena oso funts garrantzitsua izan zen. Eta uste dut badela garaia antzeko funts bat izateko, ze gainera koproduzio dinamikak sortzen dute Erta Amerikan zinema jakin bat. Baina baita ere erantzun egiten dio gainera Europako iruditeriaren beharrei, Erta Amerikan ere baita nik uste dut autonomoak izateko garaia heldu dela. ¿Alguien más que quiera? Besterik, beste galderarik. No, pues muchísimas gracias. Eskerrik asko eta zorionak sariagatik. Kutxabank New Directors Saria, Premio Kutxabank New Directors, Kutxabank New Directors Award. Fifi, Jan Aslan. Fifi, Jan Aslan eta Paul Satie.
Preguntas, por favor, para los premiados. Galderarik ba aldago, Kutxabank saridunentzat, Kutxabank New Directors, bai, hemen lehen hilaran, mesedez. Por favor. It's so complicated. Sí, hola. Bueno, una pregunta igual. Un poco, Kaixo, no sé, fácil. behar bada galdera erraz bat, ze sentipen izan zenuten filma lehen aldiz estinetu zenutenea publikoaren aurrean? ¿Y cómo lo Eta nola ikusi zenuten? I can help you. Number 3. It seems that it's... Ah, un petit peu, mais... Quels étaient nos sentiments quand on... oui, oui, oui. Can I speak French? Hitz egin aldezaket frantsesez, guk ez dugu ingelesez hitz egiten, guk ez dugu espainieraz hitz egiten, beraz, But on était très émus, en fait, de le montrer. egia esan, unkitu egin gintuen filmak erakustea, filma estrenatzea Donostian. Lehen aldia zen filma erakusten genuela publikoaren aurrean. Bisionatu teknikoak egina genituen, baina Donostiako publikoa izan zen lehenengoa. Txalo egin zuten, filma hasi aurretik ere bai. Hasieratik egin zuten txalo. Et j'ai jamais vu ça. Eta hori sekula ikusi gabeko zerbait. Da, On sent un logotipoa ikusten duenetik, publikoak, même le film. ikusten da publikoak zinema maite duela. Filma proiektatu aurretik nabaritu genuen zinemarekiko maitasuna publikoaren aldetik. Any other question? No? Okay. Ok. Merci. Gracias. Eskerrik asko. Argazki onenaren epaimaiaren saria, premio del jurado a la mejor fotografía, Jury Prize for Best Cinematography, Porno Melancolía, Manuel Abramovich. Porno Menelkonia, Manuel Abramovich. Yo aplaudo porque pienso que así como que se va a Nik, acelerar. bueno, Parece que no funciona, ¿no? ematen duzuela funtzionatzen, nik nahi nuke bizkarrago joatea, baina ez esan dut, baina horregatik ere, ba ez da aurrera. Manuel, aquí por favor la marca para las fotos. Perfecto. Oye, Manuel, ¿te van a hacer alguna pregunta? Galderaren bat egingo dizute, Manuel. Hola, buenas noches. Hola, Gabon, kaixo Gabon. quería preguntar, Ni galdetu nahi nizuke, una entrevista atzo elkarrizketa bat izan nuen Lalo Santosekin. la única que Uste dut hori izan dela eman dion bakarra medio bati eta kontatu zidan ordu terdiz bere esperientzia osoa filmaketa bitartean. tres partes de rodaje, según me ha Filmaketaren 3 parte horietan bera kontatu didanez. Eta esan dit elkarrizketa lerro bat ireki duzuela mediadora batekin, comunicado komunikatu bat egiteko. Azkenean komunikatu hori ez da argiratera, desde la proyección, según proiekzioaren aurretik komentatu didanez Lalok, eta gainera eskatu du que el dinero que iba a ser destinado aquí en San hemen Sebastián Donostian eran erabili bartzen dirua, $2.000 omen ziren hemen erabili beharrekoak, entregatzeko elkarteren bati. Zer egingo duzue diru horrekin eta ea komunikatu hau egingo duzuen, jakinarazpen bat, barkamenari buruz.
Bai, eskerrik asko. Para mí, bueno, toda la situación que está ocurriendo. Niretzat gertatzen ari den egoera guztia, tristea da protagonistarekin gertatzen dena, prentsaurrekoan ere esan nuen, eta gaina harrigarria ere bai, beste alde batetik, ze berriki gertatu da. Luego de haber visto Eta filma elkarrekin ikusi genuen gainera. Eta gainera handi gutxira bere bidaia eginean prestatzen, estenaldia, egiesen kontatu dituzun xehetasunak ez dakizki zeintzuk diren, ze ekoizpen etxeari da horretaz arduratzen, pena ematen dit egia esan, eta espero dut compartir un poco y entender un poco que Lalo está ulertzea, Lalo zer ari den bizitzen une honetan. Ze es algo pertsonekin lan egitea, niretzat erantzukizun handia da. Eta zinema erabiltzea ikusgai egiteko, duela gutxi esan dudan bezala. Hainbat gai urgente ikustarazteko, iruditzen zait zinema beharrezkoa da, eta espero du berarekin lehen hitz egitea, eta espero dut aukera hori izango dugula. Tenemos otra pregunta aquí en la primera fila. Beste galdera bat dugu hemen lehen hilaran. Kaixo? A ver, dado que el premio es mejor fotografía, me gustaría... Argazki onenaren saria jasotzea, gustatuko litzaidake pixka bat kontatzea, ze zailtasun izan zuen argazkilaritza zuzendariak. Batetik amarrera ez dakit, baina niretzat argazkia egitea lan mota honetan, pertsonekin kolaboratzen, horren prozesu luzean, ia 4 urte izan ziren proiektuan hasi ginenetik, film elkarrekin ikusi genuen arte, protagonistekin, eta niretzat argazkilaritza horrelako lan batean, duela gutxi esan dudan bezala, zer ikusia du ikusgaitasuna ematearekin, niretzat urgenteak diren gaitan. encuadrar y decidir qué cosas quedan dentro del cuadro y qué cosas quedan fuera del cuadro. Jakiteko zer gertatzen den kuadro barruan eta kuadro kanpoan. Berbada hori garrantzitsuagoa da, eta soinuaren laguntzaz ere bai. Formas como de potenciar esas problemáticas. Indartu alizateko problematika horiek eta ikusgai egiteko. Beldurrak, bakardadeak. Batzuetan pantailan bistaratzea zaila dena. Hizkuntza berriak bilatzeko arautik kanpo. Eta forma hegemonikoei ere ies egiteko, ze badakigun nolakoak diren, nola hasi gintuzten ere bai, ze formen barruan. Uste dut ez dagoela galdera gehiagorik, Manuel, zorionak eskerrik asko, eta arrakasta asko izan dezazula. Taldeko interpretazio onenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata, la mejor interpretación de reparto, Silver Shell for Best Supporting Performance, el suplente Renata Lerman. El suplente Renata Lerman. Muy bien, ¿tenemos preguntas para Renata? Galdera ditugu Renatarentzat? ¿Ya habéis terminado las fotos? Sí, ¿verdad? Argazkiekin bukatu duzu, bai, oso ondo. Tienes una pregunta ahí en la segunda. Hor, bigarren hilaran baduzu galdera bat. ¿Se escucha? Entzuten da? Ez da entzuten. Hola. Ahora sí. Hola. Orain bai, kaixo, zorionak. Quería saber qué se siente. Jakin nahi nuen zer sentitzen den hain sari garrantzitsua jasoz, hain gaztea izanik, normalea jendeak denbora gehiago behar du horrelako sari bat jasotzeko. Eskerrik asko, zoriontzeagatik, eta egia esan niretzat oso onkitutan nago, oraindik ez dut ondo pentsatu, ez dakit oso ondo nola dierazi, baina oso zoriontsu nago. Hori da. ¿Tenemos alguna pregunta más para...? Galdera gehiagorik Renatarentzat, lehen hilaran. Bueno, felicitaciones también. Zorionak ere bai, filmak eta bitartean
Nola izan zenuen laguntza, antzezle helduen gandik, nola sentitu zinen haiekin eta eman zizuten aholku hoiekin? Bai, beti aholkuak ematen zizkidaten, eszenak gehienak Juanekin egiten genituen, eta berak beti galdetzen zidan ea ondo nengoen, ea zerbaitek molestatzen ninduen, eta oso ondo tratatu ninduten bai. Muy bien, perfecto. Ederki, eskerrik asko, Renata, zorionak, mila esker eta arrakasta handia. Bai, bizitza osoa duzu aurretik. Te devuelvo esto, que no te olvides el premio. Interpretazio nagusi honenaren zilarrezko maskorra Exaequo, Concha de Plata, la mejor interpretación protagonista Exaequo, Silver Shell for Best Leading Performance Exequo, para Le Lycéen, Paul Kischerrentzat. Es difícil. Va a haber preguntas para Paul. Baldago galderarik, Paulentzat? Okay. Sí, hola. Pues yo voy a tirar un poco, creo que pregunta parecida. Nik lehen egin dudan antzeko galdera egingo dut, gaztetasunari buruz. Oso gazteak zarete aurten saridunak, denbora izan duzu elkarren artean hitz egiteko, zerbait komentatu duzu zuen artean? La pregunta otra vez para que pueda... Mesedez berriro galdera berak entzuteko, bai, laugarren kanalean. I didn't see the movie La Maternelle of Carla, but yes, it's funny that we are... Yes, I was telling I didn't see the movie of Carla La Maternelle. Ez dut ikusi La Maternelle filma, ze Donostiaran oso denbora gutxi egon gara, eta ez dugu denborik izan filma ikusteko, baina filma ikusiko dut aldudan bezain pronto. Bai, gaztegiak izateak, gazteak gehala jaso dugunak. Eta bai, egia da, horrela da, gazteak gara, baina berak oso ondo hitz egin du, benetan harrituta gelditu naiz, aho zabalik ze ondo hitz egin duen, berak saria jaso duenean oso ondo egin du. Eta bai, egia esan harrigarria da, oso gazteak garelako, baina hementxe gaude. Eta nik 20 urte ditut. Beste galdera bat dugu zuretzat. Hi, congratulations. Kaixo, zorionak, sariagatik. Eta galdetu nahi dizu zein izan den pertsonaia horren zatirik zailena, zuretzat film horretan. Zein izan den zatirik zailena filman? Pertsonaia hau egitean filman, ze oso komplexua da zure pertsonaia. Christophe Honorek zuzendariak eraman induen toki jakin batea zerbait bizitzera eraman gintuen. Eta esan nahi nuke eszena bakoitzean
new discovery. Aurkikuntza berri bat egiten genuela filmean, ze film bat egiten duzunean beti aurkitzen ari zara filma, oraindik ez duzu ezagutzen, ez dakizu nola izango den filma. Eta baziran gauza zailak, bai, egia esan, adibidez, bereziki, ze izan zen zaila pertsonaian? Behar bada zailtasuna izan zen, sentitzea, sentimendu gogorrak bizitzea filma bitartean. Eta benetan sentitzea hori dana. Baina filmaketa bikaina izan zen, eta denbora luzeago ginen elkarrekin. Eta benetan gustatu zitzaidan filmaketa bera. Azken galdera, hor, mesedez? Kaixo, zorionak sariagatik. Eta errepartuan ere Juliette Binoche dago. Ere karrera luzea duen antzezlea jakin nahi nuen, ea berak filmaketa bitartean lagundu zizun pertsonaia prestatzen, edo uste duzun sari honen parte bat ere badela bere alkuei esker. Honorek eman dizuenaz gain, Juliette Binochek eman dizkizun alkuei esker ere berbada jaso duzula. Bai, lehen da bizi Pariseko parte osoa filmatu genuen. Beraz, 3 aste egon ginen Parisen, eta gero mendialdera joan ginen, eta benetan izugarria izan zen, ze berehala Julietek lagundu egin zidan, bai, denok hiri berean bizitzen egon ginen, eta eskerrak eman nahi dizkio Julieti, zen irekin egon zen denbora guztian, eta arduratu zen itaz, eta gauetan afari egiten zuen guztiontzat, beraz zoragarri izan zen denok elkarrekin egotea mendian, herri horretan, eta gainera, etzen ere, ala ere denbora asko izan, 10 bat egun izan ziren herriska txiki horretan. Baina, bai, berehala, Juliette Binochek benetan unibertso oso bat sortu zuen guretzat. Bai, itxoin pixka bat, Carla Gile ez daukagu hemen, bera da antzezpen protagonistaren sariduna ere bai, exekuo, Polekin, eta horrela bion argazkia izango dugu. Okay, thank you so much, Paul. Eskerrik asko, Paul. Y preguntas para Carla. Eta galdera Carlarentzat? Si quieres, vale, por si necesitas. Hola, buenas noches. Kaixo, Gabon, zorionak sariagatik, oso ilusionatuta gongo zarela pentsatzen dut, eta bigarrenez, nola izan da lan egitea Pilar Palomerorekin bezala, ze berak ere Las Niñas filmatu zuen, eta askotan naturaltasuna bilatzen du. Eta modu dokumentalean gauzatzea zer esan nahi duen filman. Eta naturaltasun hori lantzea, bilatzea, une hori atzitzea, hartzez lehen anen bikaina dago, ondola izan da zure lana rol horretan sartzeko orduan. Egia esan, Pilar Palomerekin lan egitea, benetan maitagarria da, antzezleak zaintzen ditu, zegien asola zaiona da gu ondo egotea, eta berdin du nola ateratzen den dena. Lan egiten du batez ere gauza berriak probatzeko, esate baterako. Berak esaten dizu eszenan gutxi gora bera hitz gako bat ematen dizu,
estenan ondo sartzen dena, baina improvisazioa ere egiten da. Eta pixka bat egiaztatzen joaten zara emozioak, nolakoak diren, film zatiak, baina egia esan berarekin lan egitea oso izugarria izan da, eta harro nago berarekin lan egiteaz. Eta beste galdera bat hemen, zorionak. Prentsaurrekoan aipatu zenituen une korapilatxoak egon zirela filmaketan eta pertsonaia lantzeko orduan, baina jakin nahi nuen ea une zehatzau Urrezko Maskorrarekin ea komplikatuagoa iruditzen zaizun filmaketan bizitakoa baino. Bai, egia esan harro nago sari hau lortzea, zenuen espero. Aur bat naiz, 14 urte besterik ez ditut, eta laguntzen dit antzezle izaten, mundu honetan jarraitzen, baina egia da, oraindik ere, une zailena uste dut izan zela, benetan esperientzia errealak ezagutza. Beti esango dut, adibide bat dira, jarraibide bat, benetako ama zoragarriak dira, eta hainbeste zeltasunen ondoren jarraitu dute, aurrera, eta oso urrut iritsi da. Eta azkenean gai hau argira atera arte, jendak ezagutu dezan. Ze ez da ezagutzen, ez ezaguna da, eta pertsona horiek meritu handia dute. Beste galderaren bat, bai, mesedez? Eskerrik asko, zorionak, Aragoigoa, emainoa zara, filma ikusi ondoren, zure lehen filma ikusi ondoren, sekula ez arantzezla izan, prozesu horren guztiaren ondoren, zer sentitu zenuen zure burua filman ikusteagatik, eta zure kideak ere bai emozio hori deskribatzea nahi nuke, eta zorionak. Bai, egia da, oraindik ere emainoa izaten jarraitzen dudala, Aragoitik atozia kide guztiak, nire burua ikusi nuenean, lehen aldiz pantailan, egia esan emozio ikaragarria sentitu nuen, ezin nuen sinestu pantaila handian negoenik, ze sekula ez dut, antzezpenik egin, antzezle gisa, hau da nire lehen rola, nire lehen guztia, eta benetan impactu handia izan zen niretzat. Hasieran denak harritu egin ninduen, eta eszenak ateratzen ziren bakoitzean, une ederrena ez gogoratzen zinen. Eta xok bat izan zen, eta berriro ikusi dudanean orain bai gehiago sartu naiz istorioan, eta egia esan inpaktu handia izan zen nire burua ikustea. Karla, espero dugu zu gehiagotan ikustea, zorionak. Zuzendari onenaren Zilarrezko Maskorra, Concha de Plata a la mejor dirección, Silver Shell for Best Director, Yaka, 100 Flowers, Genki Kawamura. ¿Tenemos preguntas? Galderarik baldugu. Oso ondo, hemen, 3. ilaran. Bueno, primero, enhorabuena por el... Lehenik eta behin zorionak sariagatik, ondo merezita. Prentsaurrekoan esan zen duten, Jimmy Gutxi oso garrantzitsua izan zela, eragin handia izan zela zuretzat. Kami Gitxo Gutxi. Akira Kurosawa gainera. Protagonistak berarekin lan egin zuelako, Japoniako zinemaren legenda horiekin lan egiteaz gainera zure lehen filman, zer irutzen zaizu sari hau lortzen lehena izana? まず最初にですね、今回の作品見させていただいて大変おめでとうございます。大変良かったです。で、まず最初にですね、この賞を日本人初の監督でこの賞をもらったと思います。で、それに関してちょっとコメントいただきたいと思います。
そうですね、ちょっと初監督作品で、もらえると思ってなかったんで、スピーチでも言いましたけど、ビルバオでグッケンハイムを観光して生ハム食べてたんで、連絡来た時は本当にびっくりしましたけど、本当に光栄なことだと思ってます。Es la primera película suya. Bere lehen filma da, beraz ez zuen inondik inora ere saria jasotzea. Eta beraz, turismoa izan egiten Bilbon, aurkezpenan lehen esan duen bezala, Urri Azpikoa ari zen jaten, eta Guggenheim bisitatzen, eta izugarri harritu zuen saria jasotzeak. Galdera gehiago? ¿Alguien más? ¿Alguna pregunta? Muchísimas gracias y enhorabuena. Eskerrik asko eta zorionak sariagatik. Epaimahaiaren sari berezia, premio especial del jurado, Special Jury Prize, runner Magia Matías. Runner Maria Matiasena. Vamos a tener preguntas para Galderarik, ella. Muy bien. beraientzat, bai, hemen lehen hilara, mesedez? I can hear you, yeah. Sí, hola. Enhorabuena por la peli. Zorionak filmagatik. En la película hay una Filman metodologia oso zehatza dago, meteorologia oso txarra dago, oso eguraldi txarra egiten du filman. Komentatuko zenuke mesedez, ekaitzei buruzari garela, ze ekaitz duzu orain buruan guztiz bestelakoa? What a beautiful question. Hori galdera ederra egin didazuna. Yeah, it is like a storm. Bai, ekaitza antzeko bat da esperientzia hau. Hau da, ematen du, baita ere beldurgarria izan daitekela, beldurgarria da eszenatoki batean egotea, eta bapatean ikustea, sari bat eman dizutela eta ez zaudela prest horretarako, bai, ekaitza antzeko bat da. Baina ekaitzaren ondoren beti edertasuna dator, berdetasuna eta loreak eta bizitza, beraz, bai, ekaitza dago, bai, baina gero edertasuna etorriko da. Ba, dugu beste galderarik. ¿Tenemos alguna otra pregunta para ella? ¿No? Ok. Thank you. Film onenaren urrezko maskorra, Concha de Oro a la mejor película, Golden Shell for Best Film, Los Reyes del Mundo, Los Reyes del Mundo, Laura Mora zuzendaria eta ekoizlea Cristina Gallego eta Mirlanda Torres, eta pentsatzen dut
ez direla bakarrik etorriko, ez da? Esperemos que no vengan solas. Espero dezagun bakarrik ez etortzea. Podéis adelantar un poquito si queréis, os damos unas cuantas fotos, tenéis aquí a todos los fotógrafos. Hemen dituzue argazkilari guztiak. Aquí a la izquierda, eso es. Bueno, imagino que habrá preguntas, ¿no? Bueno, galderak egongo dira, segurenez, bai. Muy bien, tenemos primero aquí una pregunta. Bai, hemen galdera bat dugu, 3. hilaran. Aquí, en la esquina. Hemen eskinan, hemen, 3. hilaran. Sí. ¿Qué tal, Laura? Zer moduz orain? Bueno, para quienes hemos seguido tu trabajo... Zure lana hasieratik jarraitu dugunontzat, bagenekien kalitatea handia duela egiten duzunak. Baina, zu beti izan duzun konfiantzaz gain, nola ikusten zenuen panorama zinema dira etorri aurretik? Olako zerbait imaginatzen zenuen? Egia esan ez, inondik inora ere. Para nada, pero para nada. Inondik inora ere. Claro, yo vengo Claro, de una película ni también nator anterior, gainera con una aurreko film recepción batetik eta maravillosa, harrera ere es una zoragarria izan película zuena zinemaldian. clásica, Asko zere klasikoagoa, narratiboagoa zen, y esta también eta suponía un gainera film hau aldaketa izan da, eta publikoari proposatzea ere elkarrizketa izateko beste modu bat zinemarekin, nik egiten dudan zinemarekin, gustatzen zaidan horrekin. Beraz, ez nuen espektatiba handirik egia esan. Eta atzo, aurkezpenaren ondoren asko hunkitu ninduen, eta hori izan zen niretzako sari handia, eskaleretatik jetxi, mutilak guazen etxera, baina atzo sorpresa ikaragarria izan zen. Eta gaur ez nekien irabazi genuenik. Pentsatu dut epaimaiaren saria zela, baina ja saria hori pasatu denean eta lehen hilara horretan geundenean, asimilatzen ari naiz, nire ganatzen esperos duen zerbait. Beste galderarik, bai hemen, lehen hilaran, bai, ez dut ikusi barkatu. Hemen. Buenas, enhorabuena. Zorionak. Komentatu duzun bezala, zure aurreko filman ere aipamen bat izan zenuen, aipamen berezia. Eta gero ere, duela 20 urte, zinema eraikitzen, zinema konstruzionen ere arrakasta izan duzu. Donosti, talisman osoa da zuentzat. Orain nahiko duzu beti hemen estrenatu. Beti nahi duzu bueltatu.
Aste hontan, prentsaurrekoan komentatu nuen, nire bigarren laburmetraia hemen egon zen, eta etorri nintzenean, bidaia zinematografiko bat izan zen, lur oso lur hauetara, zinebin izan nintzen, eta negu gorria kortatu maite ditut, ezagutzen dut herri hau beti itzuli behar dugu, eta beti oso harrera ona egiten digute, hain beroa, hain iskuzabala, hain maitagarria, beraz beti uste dut bueltatu neko dugula. Beste galdera bat dugu hemen. Bai, barkatu. Niretzat ere, noski, 19 urte daramat zinemaldi honetan filmak aurkezten. Eta karrera zinematografiko guztia hemen egiten. Nik ekoitzi nuen filma, La sombra del caminante, saria izan zuen zinen konstrukzionen 2003 urtean, hemen estrenatu genuen. Enadeko goratzen lauean izan zen edo bostean. Eta 2003an nire semeak mutila hauen adina duenak, jaio berria zen. Eta niretzat oso berezia da, ze behaiekin duten lana, eta bere begirada aldatu egin zen beraien maitasunarekin. Eta oso garrantzitsua izan zen niretzat ere bai. Beraiek onartzea eta maitatzea ere bai. Bera izan zen 3. zuzendari laguntzailea filman. Eta hortik aurrera, El abrazo de la serpiente, Pájaros de verano, Los viajes del viento ere mendi pasatzen, Horizontesetik, Perlaketik. Beraz, film hauek hartzea, zinemaldira, Donostira, oso importantea zen niretzat. Oso importantea etortzea mutil hauekin, oso importantea ere sentitzea Donostiako publikoak harrera egiten gintuela. Emanaldiaren ondoren 1700 pertsonen aurrean txalo egiten eta negarrez beraiekin. Eta gero aitortuz eta harrotasuna sentituz. Eta eskatuz argazkiak ateratzeko, autografoak eskatuz, beraz, hori gertatzen da filmekin, baina ez da zuen errealitatearen zerbait ez. Eta hori opari handi bada, zinemaldi honen opari handi bada beraientzat. Beraz, oso pozik nago eta eskerrak eman nahi dizkio zinemaldiari. Bueno, niretzat eta mutila guntzat bezala, nietorrian nintzen koproduzio forora proiektu batekin, baina niretzat, hau da, lehenaldia bezala, ze film hau ekarri dut, Ariman daramat film hau, eta bereiekin batera, abentura zoragarria izan da bidaia hasi zenetik, ze ibilbide hau elkarrekin egin dugu. Elkarrekin bidaia egin dugu Medellínetik, eta Laurak esan duen bezala, atzo arte, aportazioa, ekarpena, desiatzen gaude zinemaldira bueltatzeko, eta jadanik egindua zen, esan digutenean beraz, eskerrik asko jo. Tenemos una pregunta más por ahí. Azken galdera, bai, hemen lehenik eta behin zorionak deno isariagatik, eta galdetu nahi nuen gauza bat, filma ikusi, ze prentsa pasean, sentipen oso ederra izan dut. Homeroren Odisearen bertsio moderno bat ikusten ari nintzela, galdetu nahi nuen, momenturen batean, edo nolabait, zuek filma egitean pentsatu zenuten historio horretan, inspirazio iturri gisa. Mutiko hauek historioan duten bidaia hori egiteko. Ez da erreferente zehatz bat izan idazteko orduan, baina bai begibistakoa zen. Bidaia epikoa zela, tragikoa, eta bat zetorrela referente horrekin gogoratzen naiz, behin fokus group bat egin genuenean, berehala atera zela iruzkina. Baina bai sentitzen genuen, filma eginela, pixka bat kontrakorrontean gino zela denbora guztian. Eta indarkeriaren zurrumurru hori, eta aurkitzea indarkeriak hori eraiki duela. Zurrumurru bat eta ez dizu uzten lurraldea zeharkatzen eta horrek kontrol handia eman die talde armatuei. Hau da, zurrumurrua zabaltzen da, zuia da nik etzera sartzen. Beraz guk, borogortasunez, epopeia horretan, kontrakorrontean joanik, pixka bat
zurrumurrua isilarazten ari ginen, eta hor aurkitu genuen edertasuna. Eta hori da irakasgai epiko, punkero handia, ze oso punk da egin genuena. Eta aurkitzea, iritsi ginen leku horretara, hor edertasuna besterik ez dugula aurkitzen. Etzen indarkeria hartu gintuenak, baizik eta edertasunak, elkartasunak, maitasunak, benetakotasunak, horrek guztiak. Eta horrek filma permeatu zuen. Filma bere giro tragiko horretan indarkeriarekin bat egin zuen beste modu batean, eta edertasunez bete zen. Eta zurrumurrua zeharkatu genuelako. Bueno, espero dezagun, Urrezko Maskorra, edertasunaren burupena izango dela, buruketa izango dela, zorionak talde osoari, Los Reyes del Mundo. Que me ha gustado a mí terminar con un abrazo, lo voy a Eta, pedir para besarkada todos los batekin, bukatu nahi izan dut, urtero eskatuko dut. Eskerrik asko guztioi, zuen akidetzagatik, zuen lan guztiagatik egun hauetan, zorionak, eta datorren urtean elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko.